batekin lotutako dentsitate probabilitate bat izan da, gu badakigu nola kalkulatzen den magnitu horri dagokion batez bestekoa. Baina, klaro, guk neurketa bat egin ezkero, ez dugu zertan eta batez bestekoa lortu behar, zer esanik ez, eta gainera ikusi dugun bezala batez bestekoari dagokion probabilitatea, segun eta zein den dentsitate probabilitatea, ez du zertan eta probableena den balio izan behar, ekisemi izango litzatekena kasu honetan. Beraz, agian, batez bestekoari informazioa falta zaio, ez? Hau da, dentsitate probabilitatearekin lotutako sakabanaketaren X neurketen, kasu eta magnitudea X dugulako. Beraz, Xen neurketak egiterakoan, batez besteko horrekiko daukagun sakabanaketaren adierazpena izatea. Eta sakabanaketa hori, nolabait dago erlazionotuta, dentsitate probabilitateak duen zabalerarekin. Segun eta zenba eta dentsitate probabilitatea zabalagoa izan, orduan batez bestekoarekiko eduki ezakegun neurketak egiterakoan, eduki ezakegun sakabanaketa, edo bestera batean esan da ziurgabetasuna handiagoa izango dugu, eta zenba eta estuago izan, ziurgabetasun hori txikiago izango dugu. Bale, ados, zabalera ondo dago batez ere ideia kualitatibo bat edukitzeko, baina zabalera ze altueratan, dentsitate probabilitatean ze altueratan neurtuko dugu zabalera hori. Bueno, beraz, sakabanaketa hori kuantifikatzeko, definitzen dugu, aztertuko duguna izango da, hementxe daukagun desbideratze estandarra. Eta gero baita honekin lotuta dagoen bariantza. Desbideratze estandarra adierazten da, askotan adierazten da sigma letrarekin, batez ere estatistika erabiltzen dugunean, edo baita zuzenean daukagun magnitudearen delta, kasu eta magnitudea X deitzen bada, delta X bezala adierazten da. Izatez, guk gehien bat erabiltzen dugun notazioa edo delta Xena izango dugu. Batez ere azpimarratzeko zer? Gure desbideratze estandarra izango da magnitudearekin, kasuetan X, lotutako ziurgabetasuna, lotutako errorea nolabait. Izatez, hau izango da, Heisenbergen ziurgabetasunen printzipioan agertzen den delta X eta delta P kalkulatu behar ditugunean desbideratze estandarrak dira. Delta X hauze dugu. Eta bariantza hori bazuzenean desbideratze estandarrarekin dago lotuta, izatez da desbideratze estandarraren karratua. Hau da, sigma karratu edo delta X karratu. Beraz, bariantza entzuten duzunean edo eskatzen duzunean, lehenko kalkulatu behar dena da, desbideratze estandarra eta horren karratua izango dugu. Bueno, badaukagu beraz, desbideratze estandarraren kontzeptua, sakamenaketa horrekin lotuta dagoela, batez bestekoarekiko sakamenaketa edo dagoela erlazionotuta, baina nola kalkulatzen dugu? Zein da desbideratze estandarra? Desbideratze estandarraren agian lehenengo saiakera, desbideratze estandarra definitzeko lehenengo saiakera ondorengo izan daiteke. Esaten ari gara nola Xek, Xen balioak, batez bestekoarekiko duen sakabanaketaren ideia bat, beraz, sakabanaketaren batez bestekoa izango dugula. Beraz, lehenengo saiakera izan daiteke ondorengoa. X minus, horrekiko dugulako, minus batez bestekoarekiko, minus batez bestekoa, Xen batez bestekoa, guzti horren, magnitu horren batez bestekoa egitea izan daiteke. Eta era horretan, neurtuko genukeen batez bestekoarekiko X horren batez bestean duen desbiderazioa. Oso ondo, baina honek, definizio honek ez doa aurrera egingo, zen eta haus egiten badugu, hau da, kantitate honen batez bestekoa kalkulatzen badugu, batez bestekoa bera lineala da, eta lineala horrekin ze esan nahi dugu, ondorengoa, hau da, zer da kantitate honen batez bestekoa kalkulatzea? Ondorengoa, azken finean zuzenean hartzen badugu, batez bestekoaren definizioa ondorengoa da. Integrala, minus infinitok infinitora, ze kantitatearena X minus X batez bestekoa, pisatu egin behar dugu bider Xekin lotutako dentsitate probabilitatea, PXT deitzen duguna, beraz, hauxe dugu honen batez bestekoa kalkulatzea. Baina integrala bera lineala delez, hau izango dugu lehenengo X bider P diferentzial X, hau izango dugu gure lehenengo ekarpena, eta gero izango dugu minus integrala Xen batez bestekoa P diferentzial X. Hau izango dugu bigarrena. Hementxe duguna zer da? Hau argi dago,
hau da, x-en batez bestekoaren definizioa zuzenean. Eta hementxe duguna zer da? Bueno, hementxe x-en batez bestekoa, hau da, zenbaki bat, x-en bat balio bat da, hau integraletik atera dezakegu, eta agertzen dana beraz, izango duguna da x-en batez bestekoa, eta gero integrala p diferentzial x, baina normalizatua badago hori batekoa du, beraz, hau da geratzen zaiguna. Eta hau, x-en batez bestekoa minus x-en batez bestekoa, eta hori zer da, hau 0 dugu. Beraz, hau, x minus x-en batez bestekoa egiterakoan, x minus x batez bestekoaren batez bestekoa egiterakoan, hori dugu berdin, ikusi dugun bezala, x-en batez bestekoa minus x-en batez bestekoa, eta hau 0 dugu. Beraz, honek ez du balio, ez desbiratze estandarraren definizio izateko. Eta nolabait logikoa da, ze batez besteko izan da, karo, x-ek duen desbirazioa bai eskerretik eta eskuinetik, eskerretik bada negatiboa izango da balio hau, eskuinetik izaterakoan positiboa emango digu, eta horren batez besteko egiterakoan, kantzelatu egiten dira ekarpen negatiboak, ekarpen positiboarekin, eta normala da 0 ematea. Orduan, zer egingo dugu? Egingo duguna izango da, honek esan dugun ez da, x-en balio batzuetarako positibo eta beste balio batzuetarako negatibo emango duenez, egingo duguna izango da, honen karratu egin, eta orduan ja balioak, nolabait desbirazioak, balio absolutuak, hartzen ari gara, edo horren karratu egiterakoan danak positiboa bihurtzen ari gara, beraz horren karratuen batez besteko egingo dugu, beraz erra horretan batez besteko egiterakoan negatiboa eta positiboak ez dira kantzelatuko, eta hori bai, desbiratze estandarrak duen dimentsuak x-en magnitudenen dimentsu berekoak izateako, gero honen karratua egin behar izango dugu. Beraz, gure hartuko dugun, eta hartzen den, x magnituderen desbiderazio estandarraren definizioa ondorengoa da erroa, x minus x-en batez bestekoen karratuen batez bestekoa. Bueno, eta hau nolabait beste era batean adierazteko, zera egingo dugu hementxe, erroaren barruan dagoena pixka bat garatuko dugu, eta horretarako egingo duguna izango da hementxagoen karratua garatuko dugu, eta gero horren batez bestekoa kalkulatuko dugu. Beraz, karratua garatzerakoan dugu x karratu, minus bi x-en batez bestekoa, gehi x-en batez bestekoaren karratua. Eta guzti horren batez bestekoa da kalkulatu behar duguna. Hementxe ikusi dugun bezala, batez bestekoa, azken finean integralak egitea da, eta horren lineala izango denez, orduan, zati bakoitzaren batez bestekoak, batura edo kenketa izango dugu, beraz. Ekarpena da x karratuen batez bestekoa, minus, hau zenbaki bat dugu, orduan azken finean hementxe geratzen zaiguna da x-en batez bestekoa, beraz da minus bi x-en batez bestekoen karratua, gehi, hau baita da zenbaki bat, beraz x-en batez bestekoen karratua, beraz, honekin joaten zaigu, beraz daukagu x karratuen batez bestekoa minus batez bestekoaren karratua. Kontuz izan, ez da berdinak karratuen batez besteko egitea, edo batez bestekoen karratu egitea, ez? Hori argita garbi ikustea zuzenean joaten bazarete definizioa, eta honetan izango da integrala x karratu p diferentzial x. Da hementxe duguna. Eta aldiz, hementxe duguna da integrala x p diferentzial x eta guzti honen karratua dugu. Beraz, kantitate hauek, zer esanik ez dira berdinak. Eta normalean, gehien bat erabiltzen den definizioa hause dugu, beraz, desbiderazio estandarrerako daukagun gehien bat erabiltzen den definizioa da erro, x karratuaren batez bestekoa minus batez bestekoaren karratua. Beraz, normalean, magnitude baten desbiderazio estandarra kalkulatzeko edo guk gehien bat erabiltzen dugu notazioan ziurgabetasuna kalkulatzeko, egin beharko duguna da lehenengo x karratuaren batez bestekoa kalkulatu, alde batetik, gero bestatetik batez bestekoa eta horren karratua egin, kenketa eta horren erroa. Hori izango dugu gure desbideratze estandara. Asko erabiliko dugun kantitatea, guretzat, zer esanik ez,
mekanika kuantikoarekin lotutako interpretazio estatistikoa dela eta batez bestekoarekin batera oso importantea dugu magnitud horrekin lotutako ziurgabetasuna. Horrek itzelesko informazioa ematen digulako. Eta hori guretzat kuantifikatzerako orduan desbideratze estandarra izango dugu.